Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Plazaola Gastronomika proiektua azaltzeko Joseba, Maitena eta Amaia izango ditugu. Ondoren, AEK-ko Xabi eta omendutako herrigoratik Aintzane etorriko dira. Horren aurretik ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1929an, AEB-etako Auzitegi Gorenak beso erorien grebak debekatu zituen. Mota horretako grebetan, langileek euren lanpostua okupatzen dute, baina lanik egin gabe, inork postu hori har dezan eragotziz. Lan harremanen batzar nazionalarentzat greba mota hori dagoeneko legez kanpokoa bazen ere, kasu honetan langileek aurrez enpresak hartutako legez kanpoko neurri bati erantzuten zioten. Hala ere, Auzitegi Gorenak enpresari arrazoia eman eta legez kanpoko greba egin zuten langileak ezin onartu zitezkeela erabaki zuen. 1940ko egun berean, Ricardo Zabalza Nafarra fusilatu zuten Madrilen. Erratzuarra jaiotzez, sindikalista eta politikari sozialista izan zen. 1934an, Lur Langileen Espainiako Federazioko idazkari nagusi izendatu zuten, eta nekazarien greba antolatu zuen urte hartako ekainean. Nafarroan, Alderdi Sozialista zabaltzeko lan handia egin zuen, eta Fronte Popularrarekin Espainiako Kongresuko diputatu izendatu zuten Badajozetik. 1939an atxilotu zuten frankistek, eta heriotzara kondenatu. Hil aurretik, hainbat gutun idatzi zituen senide eta lagunentzat, eta lekukotza horiek gaur egun arte iritsi dira. 1981ko otsailaren 24an, Kuwait eta Irakeko guda abiatu zuten AEB-ek, Saddam Husseinen Irakek Kuwait inbaditu ostean. Ez zuten erresistentzia handirik aurkitu, eta armada irakiarrak desertuko heriotzaren errepidetik ihes egin zuen. Guztira 240 estatu batuar eta 100.000 irakiar hil ziren. Gerra telebistaz eman zuten propaganda ariketa bezala, Amerikarrek egindako basakeriak ezkutatuz. Gerora, jakin zen, adibidez, 8.000 soldadu irakiar desertuan bizirik lurperatu zituztela, hauek errenditu eta armagabetu ostean. Azkenik, 2022ko otsailaren 24an, Errusiako tropak Ukrainan sartu ziren eta inbasioa abiatu. Euromaidanen ostean, 2014tik, Donbaseko eskualdea gerran zen Ukrainako gobernuaren eta eskualdeko indar separatisten eta errusiazaleen artean. 2022ko Errusiaren erabakiak, gerra, hildakoak eta zaurituak herrialde osora zabaldu zituen, eta dozenaka milaka errefuxiatu eragin. Gerrak militarismoa eta hedabideen zentsura azkartu zuen Europako herrialde gehienetan, NATOren eta Ameriketako estatu batuei interesei men eginda. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Topaketa poetikoa. Salomea Slobodian eta Uxu Errazkinen arteko elkarrizketa, gaur 7:00 Kondestableko zibiboxean. Asteazkenean, Kondestableko zibiboxean, arratsaldeko 7:00 saxofoi ensemblea. Pablo Sarasate Musika Kontserbatorio Profesionaleko saxofoi ikasgelako ikasle gazteek osatuta. Ostegunean, Bizitxoko Mendillorriko zibiboxean. Bizikletak konpontzeari buruzko ezagutzak partekatzeko eta besteak laguntzeko gunea. Arratsaldeko 6:00 aurrera. Larunbatean, otsailaren 28an, Magia Parrastan ikuskizuna izango da eguerdiko 12:30 gazteleraz eta arratsaldeko 6 euskeraz, Mendillorriko zibiboxean. Astea amaitzeko, igandean, koro zikloaren barruan, Koro Divertimento taldeak kontzertua eskainiko du Kondestableko zibiboxean arratsaldeko 7:00. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Sánchezek otsailaren 23ko sekretuak desklasifikatzen ditu, baina Mikel Zabaltzarenak ezkutuan jarraitzen dute. Lehenengo puntuan, paper hauetarako sarbidea estatu kolpeak huts egin eta 45 urtera iritsi da. Bigarren puntuan, 1978ko San Fermin jaiak bezalako gertakariei buruzko dokumentuak giltzapean gordeta daude oraindik. Argazki nagusian,
Miguel Ugalde, Ignacio Ugalde, Pello Bayona, Asier Toledano, Milal Irujo, Ana Ibarra eta Mari Carmen Macrirenel, Diario de Noticiasen Foro Hirian. Honen titularrean, kooperatibak, Nafarroa osoarentzako aingura bat. Eredu honek handienean lehiakortasuna, enplegu egonkorra, aberastasunaren banaketa eta komunitateko bizilekua konbinatzen ditu. Horiz, Osasunak poliziaren ekintza ikertzeko batzorde bat sortuko du. Eskuineko berrietan, etxebizitzek lurrak mobilizatuko dituzte estres handiko eremuetan. Ondoren, Nafarroak 124 handitu zituen Ameriketako Estatu Batuetara egindako esportazioak 2025ean. Jarraian, Sarrigurenen emaztea 34 labankada zauriz hiltzea salatutako gizonarentzat kartzela. Azpian, Mallorcak Jagoba Arrasate kaleratu du emaitza kaskarrak direla eta. Azkenik, Iruñeak ezkontza zibil azkarrak abiarazi ditu, doakoak eta ospakizunik gabe. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Ukrainako gerrak 4. urtea bete du, eta ez da amaierarik ikusten. Frontea geldirik dagoela, Moskuk herrialdeko energia azpiegiturak erasotzen ditu. Irudi nagusian, gerra aurretik Viktorilla Atroshenkok, Bikak, Ukrainako elur paisaiak argazkitan atera zituen bere amonaren kamera trinko zaharrarekin. Honen lerroburua, Bikak gerratik ihes egin zuen kasedara. Duela 4 urte, Viktoria Atroshenkok bere Ukrainako herriska utzi zuen eta Nafarroako bikote bat bihurtu zen bere babesleku. Eskuineko berrietan, Sarrigurenen emakume baten hiltzaileak 34 labankada eman zizkion. Ondoren, Sendabibaren gobernu kontratuak lehiaketa irekira atera behar ziren. Azpian, autobusen 127ak ez dituzte ITV ikuspenak gainituko. Goiko berrietan, bizikletak udan itzuli daitezke Iruñean. Bestetik, Txus Popoio Bilbon dago erakusgai. Azkenik, Urban eta Osasuna Europan ikusteko duen ilusioa. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Erantzun antifaxista unibertsitatean. Lehenengo puntuan, Voxek ekitaldia egin du EHUren Arabako kampusean. Ertzaintzak inguru osoa zorrotz kontrolatuta. Bigarrenean, fakultateak itxi dituzte errektorearen aginduz, baina ikasle asko elkartu dira protesta egiteko. Argazki nagusian, ikasleak protestan EHUren Arabako kampusean, atzo, Voxeko kideak farmazia fakultatearen egoitzaren aurrean bilduta zeuden bitartean. Beheko berrietan, Mexikoko presidenteak amaitutzat jo ditu narkoen blokeoak. Jarraian, Talgok 200 langile kontratatuko ditu Ribabellosan, ekoizpena handitzeko. Azpian, espetxean sartu dute Sarrigurenen hil zuten Andrearen senarra. Egungo euskal literatur kanona sufrimenduaren, porrotaren eta haserrearen literatura dela dio Joseba Gabilondo idazleak. Ondoan, AEB-ekiko merkataritza itunaren berrespena eten dute Europar Batasunean. Azkenik, langile bat hilda Lantaronen, piroteknia enpresa batean. Goiko berrian, Paolo Galbiati, Baskoniaren berpiztailea. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Martxoaren 3ko eliza oroimen leku bat da orain, eskuinaren atsekabean dirako. Martxoaren 3ko sarraskiaren eszenatokia den Gasteizko San Francisco eliza memoria demokratikoaren leku izendatu zuen atzo Espainiako gobernuak. Voxek 50. urteurrena gogoratzen zuten pankartak eraitsi zituen bitartean. Argazki nagusian, indarkeria zurrunbiloa lehartu da Mexikon. Ziurgabetasun eta tentsio orduak bizi ditu Mexikok. Igandean izandako operazio militar batean Jalisco Nueva Generación karteleko buru El Mencho narkotrafikatzailea hil ostean. Tartean, genero indarkeria. Epaileak Sarrigurengo hilketaren akusatua espetxera bidali du. Bestetik, lan istripua. Hildako bat su artifizialen enpresa batean izandako leherketa batean. Goiko eskuineko berrian,
Espainiako gobernuak otsailaren 23ko estatu kolpe saiakeraren dokumentuak desklasifikatu ditu. Beheko berrietan, Arnaitz Gorritiren analisia. Baskonia izaera klubak beren hortasuna berreskuratu zuenean bakarrik agertu zen. Ondoren, Osasuna. Larunbatean El Sadarren izandako polizia kargen proportzionaltasun eza salatzen dute. Azkenik, Alabes. Gasteizko festa aurreak eta zuri urdinen espirituak huts egin dute Gironaren aurka. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Nola lotzen dira sexualitatea eta inauteriak? Sare elkarteko Lorea Gurutxarri eta Saioa Zubiatekideak galdera honi erantzuna eman diote, zer uste zenuen ba, atal berrian. Inauteriak historian zehar ospakizun bereziak izan dira, eta askotan sexualitatearekin eta gorputz adierazpenarekin lotura izan dute. Inauterietan, tradizionalki, eguneroko arauak pixka bat apurtzeko aukera ematen da. Mozorroak janzterakoan rolak aldatzen dira, genero rolak barne. Gainera, dantza, musika eta gorputz adierazpena oso presente egoten dira. Gorputza erakustea edo apaintzea ohikoa da. Desira eta erakargarritasuna modu ludikoan adierazten dira eta maite jolasak edo harreman sozialak errazago sortzen dira. Mozorroek eta maskarek identitatea ezkutatzeko aukera ematen dute. Jendeak bere burua modu libreagoan adieraztea ahalbidetzen du, eta sexualitatearekin edo genero adierazpenarekin esperimentatzeko espazio simbolikoa sortzen du. Eskuineko berrietan, Goian, Aitor Txarterina. Artea eta marrazkiak maite dituztenen bilgunea da Marrazkirri. Otsailaren 27an bilduko dira Euskal Herriko hainbat marrazkilari Larzabaleko Espelletenia ostatuan Marrazkirri jaialdiaren 3. edizioan. Azkenik, behan, martxoaren 8ko arte tailerra, Legoa familian, zientzia eta yoga, irauliko egitarauaren eskutik. Haur eta familientzako eskaintzaz gain, helduentzako hitzaldiak ere egongo dira, ostiraletan egongo den berbetan zikloarekin. Indartsu dator irauliko egutegia martxoan zehar. Haur eta familientzako euskarazko eskaintza sortzea helburu duen elkarteak egitarau askotarikoa prestatu du, eta astebururo egongo da zer egin bertan. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.200.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Hirukote, zer moduz? Ondo. Ongi. Bueno, lehenik eta behin Joseba, Maitena eta Maia, etorri zerate pixka bat Plaza Ola gastronomikaren inguruan hitz egitera. Bueno, zuek hobeto azalduko duzu, zer den? Bai, bueno, Plaza Ola gastronomika proiektu piloto bat da, esan dezakegu. Hasi ginen pixka bat esperientzi turistikoak sortzeko asmoarekin, eta bai badiela, bisita gidatuak eta inguruan, baina kasu honetan, esperientzi bezala sortzea geneukan helburu, ez? Eta, bueno, hor esan dezakegu lotu degula nolabait aitzakia izan dara laguntza batzuk, sortu ziela Unibertsitate Publiko eskutik, Next funtsekin, eta laguntza horiek daukate helburu nolabait berrikuntza,
garapena eta horren ingurun mikroproiektuak sortzea, ezta? Eta hor ikusi genuen aukera politia genukala ekoizleak dauzkagunez inguruan asko eta indartsu gainea, hoiekin nolabait uztartu ez ekoizle batzuk besteekin, eta esperientzia horiek sortu, indartu ez, nolabait. Hori azkenen lotzen dugu asteburu batean, 4 esperientzia horiek, baina arata gehiago nahi duguna da hori nolabait denborakin urtean zehar ere errepikatzea. Esan dezakegu, ekimen hau doala zuzendua izenak aipatzen duen bezala gastronomiari. Zer dauka Plazaolak gastronomikoki berezi? Ekoizle asko daude eta bisitatzeko leku asko oso interesgarrik. Lurraldea bereziki historikoki ere nolabait hartzaien kulturarekin oso lotuta dago, baina ez bakarrik hartzaiekin, baizik eta fruituekin, basoko fruituak, nolabait sagarrondoak eta halako produktu asko daude inguruan, lehen sektorearekin lotuta gaude, erabat. Gure paisaiak ere hala esaten du, hala ikusten da, eta nolabait paisaiaren interpretazioa egiteko joan berzara ekoizleei ikustera, ez? Eta hor daukazu lehenengo hitza, ez? Eta nola, esan dezakegu, lehen gizakiak egin duen marka paisaian ikusten dala. Eta hemen daukagu nolabait adibide bat, ez? Ekoizle bat, sagardo gilea dana, eta ere gida turistikoa egiten duna edo hezkuntza ambientala, ingurugiro hezkuntza Kobazuloan, Mendukillon. Plazaola ez da bakarrik gastronomia, badauka ere bai natura, aipatzen zuen bezala paisaiak eta badu ere ondarea ere bai. Uztartzen dira gastronomiarekin ekimen honetan? Nik uste dena lotura duela, ez? Kasu honetan, Plazaola kokatzen da ingurune karstiko batean, non esango nizuke garrantzitsuena ura dela. Eta ur gabe, etzen egongo ditugun produktu eta baliabide guztiak, ez? Eta Nikola uste dut, ez? Toki miresgarri batean gaudela, eta nolako paisaiak usten gaitu azkenean nolako ekintzak egitea, ez? Aipatzen zenuten, tokiko ekoizle asko dituzuela eta indartsua gainera esaten zenuen. Zer dute, zergatik daude hainbeste eta hain indartsuak? Ingurua, adibidez, Plazaola partzuergoan dauzkagun kideetan, 20 ekoizle inguru dauzkagu, beste 20 jatetxe ere, gastronomiakin lotuta daudenak, ekoizleak daude, kasu honetan programa honetan, baina jatetxeak ere bigarren foko batean daude, ez? Nolabait esperientzi batean, adibidez, jatetxe batean egiten dugu, eta gure asmoa ere da ekoizle guztien produktuak ere alde batetik zabaltzea gure inguruan bertakoak erabiltzea, bertako produktuak, eta nola ez bisitariak ere ezagutzea, ez? Azken finean. Baina hor, helburu desberdinak daude, ez? Proiektu honen ingurun, eta alde batetik daukagun aberastasuna ikusten dugunez, erlazioa haundi du paisaiarekin eta daukagun orografiarekin eta bertako produktuak horregatik daude eta jarraitzen dute. Eta ere, nolabait identidadea, gure inguruko identidadea halakoa delako eta nolabait hori ikusten da, ez, produktuetan. Nik uste dut hori dala, ez, dugun suertea, ez, dugun parajeak usten gaitula olako produktuak ateratzea, ez, eta olako produktuak gero manipulatzea plateran jartzeko. Eta nik uste dut hori da, balorean jarri behar duguna, ez, kanpotik datorren jendearentzat, ez, zu joaten zarenean beste nunbaitera, fritangia jan dezakezu. Eta guk dugu kriston suertea, ez, produktu ekologikoak kilometro zero eskaintzen aldugula, eta pixkat helburua da hori, ez, identitate hori kalitatean ere eramatea, ez, turistikoki. Gaur egun ikuste dut badagoela ere bai, kanpotik datorren guzti hori jasotzeaz gain, kilometro zeroa ere bai pixka bat modan jartzen ari da, horrelako tokiko gauzak. Zuen ekimena
hortik dator edo bada benetan tokiko ekoizleen ganako apostu bat? Bai, dudik gabe. Josebak esango dizu, nolabait egiten den lan handia da hortarako, ez? Ikusteko ekoizleen apostua hor dagola eta indartzeko eta nolabait edatzeko hori. Aipatzen zenuten, kanpoko jendea erakarri nahi duzuela. Uste duzu horrek arriskuren bat izan dezakeela lurraldearen nortasuna edo identitatea eraldatzeko? Nik ustez, ez. Eta, ekoizleak mantentzen badia nolabait zonalde hortan, ekoizleak egiten dugu nolabait zonaldea ere, ez? Abereak egiten dute gure baserria eta gure baserriaren paisajea eta gure mendiak. Aralar mantenduko da ekoizleak nahi badugu, gure ganaduan hor mantentzen badugu orain arte bezala. Lehen maitenek esan du, Aralar izan da leku bat non lehenengo harriak eta gure lehenengo dolmenak hartzaileek jarri zituzten, orain dela ez dakizen bat mende. Hola mantentzen badugu eta gu bizitza hontan pasatzen bagara ezer ukitu gabe, o aldugun gutxien ukitu gabe o aldatu gabe, berriro hola mantenduko da, nik uste. Eta hala mantendu nahi dugu guk ekoizleek ere. Eta gero hori da, ez? Bertakoak sinisten dute beraien lurraldean, ez? Eta zaintzen dute hori ere, ez? Eta nik uste dute gestio turistiko hori ere, hortan datza, ez? Ez izatea masiboa, ez? Eta izatea kalitatezkoa. Eta nik uste dut bide honean gaudela, eta, ez dugula, ez dugu uste, bapatean izatea kriston buma eta galtzean nortasun hori. Nik uste dut, inurriak bezala goazela, poliki goazela, baina beti lanean, ez? Eta gure helburua da hori, ez? Dugun nortasun hori azalaratzea eta ezagutzea, ez? Etortzen diren guztiei. Guri, hontan, guri Gipuzkoar asko datoz gure sagardotegia bilatzen hori, masiboa ez dien sagardotegiak. Hori harritzen nau nolabait. Horren beste Gipuzkoar etortzen da gure etxea, han denak izanik. Eta bilatzen dutena beste gauza bada. Hori da harritzekoa, behintzat. Gaurkoan onera etorri zarete 3 pertsona lan oso ezberdinekin, imaginatzen dut bakoitzeko jende gehiago dagoela, ekoizle gehiago gongo dira, gida gehiago gongo direla. Nola saretzen da guzti hau? Partzuergoa nolabait hortarako dago, ez? Hemen gaude, Partzuergoan 10 udalerri, Irurtzundik hasita Goizuetaraino, Araitz Betelu, Larraun, Lekunberri, Leitza, Basaburua, Imotz, udal horietan da herri asko eta txikik gainea, eta gero 120 enpresa turistiko, landatxe, jatetxe, ostalaritza handia eta txikia, eta gero zerbitzu desberdinak, ekoizleak barne. Orduan, hori dena saretzea da gure helburu eta nolabait edatzea eta ezagutza ematea eta proiektu honek dauzkan helburutan lehen aipatzen dizuna azkenen esperientziak sortzea zen, baino tartean ere bilatzen duguna da denen arten ezagutza hori nolabait zabaltzea gehiago, partekatzea eta uztartzea ekoizle batzuen produktuak besteekin, adibidez Josebak daukan sagardotegian gaztandegiarekin uztartzen da, ez? Hor ikusten da, dudik gabe, maridaje edo uztarketa hori berez egiten dugu, normalen, edozein etxetan, eta hor aukera daukagu, dastaketa hortan, 4 gazta probatu, uztegin, Beloki mendia gaztandegian, perkatzenea sagardotegiarekin edo zukoarekin, ez? Horrek lotzen digu Araiz Bailarrako produktua Larraungo produktuarekin. Eta hola, nolabait lotzen dugu esperientzi guztietan lurralde desberdina, ezta? Beste kasua da, Kobazuloa. Hor gaztandegi bat dago, bikain gaztandegia, Larraungoa, Kobazuloan egiten da dastaketa, eta ere sagardoarekin, eta gero Amaiak komentatuko digu, eta sorpresa, eta nolabait Kobazuloa, paisaia eta gure ingurua, kultura eta nolabait paisaia uztartzen die ere. Eta gero, beste bat daukagu Lekunberrin,
dala maskarada jatetxean, kasu honetan ekoizlea da eta jatetxea du ere, eta orduan egiten da show cooking bat dala azkenen probatuko die estebeteak, txorixoa eta saltxitxoia, eta baita ere pintxo bat egingo da, papara eta kristal piperrekin, eta hor uztartzen dugu ardoarekin. Kasu honetan, San Martinuseko ardoa, maksimoa bete uzpategitik etorriko dana, eta hor, bueno, pues, ere kata dastaketa berezia izanen da. Eta azkenik, joaten gara imotzera, imotzeko bailarran badago rantxo bat, Amerikarren rantxo antzeko bat, baserri bat da, egia esan, baina energia berreztagirriak dauzkate, bueno, nolabait, hor proiektu hortan Amerikarra da nagusie eta Donostiarra mutile, biak bikote honek baratze bat dauka eta bereziki ekologiko produktuekin ere, eta hor kalabazak dastatuko die, ere zukoekin eta frutu lehorrak ere dastatuko die. Kasu honetan, Basaburuko beste ekoizle baten produktuekin. Ikustetenagatik dago ikaragarrizko sarea. Bai, horregatik hori da, nolabait adibide batzuk, baina daude askoz gehiago, oraindik pausua ez dutenak eman, bisita gidatuak egitea. Eta hor daudenak eta aukera dago honekin poleki sortzea gehiago ere. Agian zu, Josu, hobeto erantzungo duzu galdera hau, zein da gaur egun lehen sektoreko ekoizleek duten zailtasun nagusia? Ni jarri nintzenetik bakarrik zailtasunak ikusi ditut, así ez dakit zeinen aldea galdera honi egin. Hala ere, zaila ikusten dut, guk egin duguna, bai Mons eta guk egin duguna, errepikatzea. Bai Lara hontan, bai herri txiki baten, gu dena saldu genuen, gu eta Faiatarraka, dena saldu genuen, eta berreraiki genuen baserria, eta hasi ginen sagardotegi batetik, bat eraikitzen, zerotik. Berriro, askotan galdetu diatea, berriro egingo nuken ez dut, nire burua ikusten berriro honekin hasten. Baina pausuz zoaz eta aurrera egiten duzu, eta gu etxean galdetzen ginen guen bihar, gure artean, ez? Gutxiago geratzen zaigu iristeko galdu duguna baino, osea, ibili dugu gehiago iristeko, hau ez genuen galdu nahi, naiz eta gutxi ibili. Baina zaila da, batez diplomazia asko eta paper gehiegi eta denbora txikitan egin behar duzuz eta subentxotan zaude. Ez dut ikusten. Orain beste movida ganaduarekin hasi gara nolabait eta beste paper pila egin behar ditugu eta ez gaude ohitutak. Así que zaila. Baina hor ikusten da, ez? Segatik jarri bardan balorean duguna, ez? Kriston ondarea da, ez? Antxintasunetik datorrena eta ez balitz izango, gainera, ez? Bikote gaztea zarete, ez balitz izango zuengatik, nik uste ez genukela izango dugun suerte hori izateko ditugun produktuak, ez? Errazena da, perfabrikatua erostea. Orduan, pues, izatea esperientzia hauek, jendeari benetan erakusteko zelana dagoen honen atzetik, ja ez da bakarrik joan nun baitera erosi, ez, hau jateko, hau degustatzeko, ze bide egondan atzetik, eta holako esperientziekin ezagutzen da, eta nik uste dut oraindik balore gehiago hartzen dutela, gure ondoan, etxean ditugun produktu hori. Guri jende asko datorkigu batez orain denboraldian larun batetan, eta harritzen hau zenbatek galdetzen diguten sagardoaren gatik, eta gu sagardotegira agindua zenean, ez digun horren beste inporta, produktua. Asko galdetzen digu nondik zenbat sagar datozen kanpotik, zenbat diren gureak, eta... Interes gehiago dago, nik uste batez larun batak deno dakigu zer den sagardotegi bat, eta larun batean, zeta igandeak hori normalagoa da. Bueno, hor dago galtzen ari dena, guk mantentzen ari gara, eta gainera erakusten, olako esperientziekin. Bai, arrotasun, erakusten du gaina, Noski? Bai. Eta posible da gazteak lehen sektorera hurbiltzea? Nik oso zaila ikusten dut. Badago
nik bi bide ikuste ditut. Bata, familian izatea, baserritik etorria eta nolabait dena bere euskun ustea, hor grado bat dago, eta gu egin duguna ia zinezkoa da, ezin da. Hiri batetik, niri arrotasuna batetik baserritarra izatea, baina zure bizimodu, ez dakit 40 urte arte izen duzun bizimodua bat moztu eta beste alde batean hasi, batez baserrian, eta baserriak lana badu egun guztietan, asteko egun guztietan. Gure esaten zidute, zergatik luzatzen duzue denboraldia? Guretzako ez dagoelako astelenik ez igandeik, berdintzaigu, horregatik. Así que nire beideatik oso zaila ikuste dut, eta nolabait familiatik datozen erentziak eta hori ere nolabait galtzen nahi dira, osea, zaila izango da alde hortatik, Eta plazaola gastronomikak ez du belaunaldi berrien sarrera hori indartzen? Bueno, proiektu hau, proiektu pilotoa da, esaten genuna, eta daukan helburue sartzen da pixka bat esperientzioek sortzea, ez? Baina honen inguruan dauden beste hainbat proiektu badie, mendialdean, batez ere Zedernagara lurren eskutik ere, badie, nolabait gure lankideak dienak hortan daudena, ez? Erreleboa ere nolabait lortzeko eta oso enronka potoloa da. Ez bakarrik lehen sektorean, zerbitzu sektorean, ostalaritza arloan, merkataritza arloan, zailtasun handiak daude bilatzeko gazteengan, ez? Eta da gauz bat estrukturalago. Orduan nik uste gertatzen dela ez bakarrik landa eremuan, baizik eta hiritan ere. Hori nabaritzen ari da, ikusi besterik ez dago, jatetxe asko ez daukatela erreleborik, tabernariak eta merkatariak ere. Ez da kamarerorik ere. Horregatik, askoz zabalago da arazoa. Belaunaldi berriek, ez dakit zergatik izango den, baina nahi dugu jaso, asko gutxi egitearren, ez? Orduan pixkat ordua, ez? Horako gauzetan lan egiten dugunak, benetan maite dugulako gure lana da. Ze bestela zeinek nahi da larun bat eta igandetan hor bisitak egiten ibiltzea, ez? Gainontzekoak daude rural batean, daude baiten bazkaltzen eta zu zaude lanean. Benetan maite behar duzun lana da eta hori zaila da, ez? Gaur egun, jendeak nahi dago egin lan, astelenetik ostiral bitarte, goizeko 6-etatik ordu 2 bitarte. Eta arratsalde guztia libre, zaila da. Orduan, engantzatu behar duzu, ez? Maite duena olako lan bat, bestela zaila da. Zein da proiektuenek duen inpaktu ekonomikoa inguru honetan? Bueno, orain laguntza horiekin hasi garenez, adibidez, esperientzia horiek daukate prezio berezi bat. Bere prezioa jarriko bagenu, askoz garestigo izanen ziren, ez? Orduak daude hor, lan hortan, eta gero materia, ez? Orduan hor bideragarritasuna bilatzen gaude. Hasiko gara guain, neguan gaude, orain jendea, aste honetan, eguraldia izugarrizkoa daukagu, baina arriskue dugu aurikin eta asteburue iluna balin bada, askotan badakigu jendea ez dela inbeste ateratzen, ez? Orduan hor, zailtasun eta erronkak baditugu, baina iruditzen zaigu bideragarritasuna izanen duela proiektu honek, batez ere udaberri aldera eta temporada altura begira, ez? Jende askoz gehiago ateratzen dela, eta bisitari gehiago ere izaten ditugula. Baina, apustu izendu da, orain astea, negua dela eta proak egiten hasteko, eta gero ere adaptazioak ere egin dezakegu. Hori galdetu behar nizun, hasieran aipatu duzu, badela, orain egingo duzuen gauza bat, baina aurre ikusten duzue, nahiko zenuketela luzatu urte osoko zerbait izatera. Hori da, bai. Eta egin genuen ere proiektu piloto bat, eta hau pilotoa da, baina lehenengo probak egin genuen nolabait gure kide artean, ez? Egin genuen alako bisita batzuk, kanpora begira beharrean gure kideekin, 30 lagun aurkeztu ziren gutxi gora bera bisita horiek egitea, eta hor ja egin genuen bisitetan nolabait gaztaketak egin ziren, baina ere proba egin zen ze iraupena, igual luzapena morreztu egin behar zala, edo luzatu, edo edukiak ere landu, eta
nolabait, sormen horretan ere izan dugu partaidea izendu da bertako enpresak, ez, izendu die, eta nolabait hor gaude prozesu hortan, ez, bizi prozesua da, eta aldatzen joanen da. Eta hor ere, nik ikusten dut, behar bada beste bisitari mota bat ere erakartzen alduzula, ez? Guk adibidez badugu bisitari familiarra, ez? Gure bisitari potentziala, bisitariak dira familiak. Honekin erakartzen alditugu kuadriak ere bai, ez? Jaste kuadriak, helduak, eta gero azkenean norbait, nik asuntan mendukillora, ez? Etorri den bisitari bat, bizitzen aldu beste esperientzi berri bat. Ez da, ni ikusi dut Jakoba Zulori, ez nik ikusi dut Jakoba Zulori, gustatu zait, eta gainera orain aukera daukat beste bizipen bat izateko. Eta gero, hezkuntza aldetik, ahora eramaten duguna jakitea ere nondik datorkigun, ez? Ekoizle kontatzen digutelako, lehendabiziko pertsonan, eta hori nik uste dala altxor bat. Nik bere zagarroa daten dut, bere zukoa daten dut, baina bera kontatzea nola egiten den zagarro hori, nola egiten... Ezinbestekoa da, ez? Gaur egun esaten duguna, ez? Beste belaunaldi batzuk esaten diozu, ez? Eta hori, eta goi ikertua, ez? Oiasko bat. Eta oiaskoa dator patatekin, eta gainera plateran, ez? Ez dakigu ez da zer eramaten duguna ora, eta nik uste dut benetan hori da heziketa bat ere, eta era honetan, ez? Ere eramaten dela. Helburu asko, ez? Uste dute beteko direla olako esperientziek. Nik uste dut badaukala ere pixka bat, aipatzen zenuen ez, oiaskoa patatekin agertzen zaizu, baina gero ikusten duzunean nondik datorren eta nork egiten duen eta kontatzen dizunean badu magia puntu bat ere bai, ezta? Hori da zinbestekoa, ez? Galdu duguna. Bai. Bueno, konta edo pixka bat proiektua aipatu dituzu hasieran, zeintzu ziren ekimenak, data, lekua eta zer gertatuko da egun bakoitzean? Bueno, labur esango dut webgunean, lazola.eusen lortu daiteke. Lazola gastronomika bilatu ezkeo lortu daiteke informazio zehatza, baina labur esan da, ostiralen, 27, atxaldeko 6etan, Uztegin, Loki mendia gaztandegian, izanen dugu lehenengo uztarketa dela, Merkatzeneako sagardoarekin, Joseba eta Monse, eta Maider eta Pello, beraiek nolabait egingo dute bisita horiek, eza. Gero larun bata goizen daukagu maskarada 11etan Lekunberrin. Hori da esan deguna Euskal Txerria eta ardoa, kasu honetan San Martenusekoa. Eta atxaldean, larun bat atxaldean 6etan Carly Creek Ranch horretan, oskotzen, horri izanen dugu kalabazak eta fruitu lehorraren nolabait nasketa ere, ezta? Gero goizean ja igandean 12etan Mendukillon leitzan izanen dugu ja bikain gaztandegiko gaztak eta ere zukoak egonen die eta ura ere izanen dugu hor nagusi eta protagonista handia izanen du. Ura bisita horretan, sorpresa modu. Eta itxitxuan. Hori da. Itxuei, begitxeekin. Bai. Azkenean, askotan jaten dugu begiekin, eta era honetan, benetan ahora eramaten duzuna da, eta usaimenan bitartez jasoko duzuna. Eta nonobe, eguzkizpiak ailegatzen ez diren toki horretan. Guztietara joan behar da? Ahal balin badezu, hori da guk eskaintzen duguna. Lehenengo proposamena izan duzan, komentatzen genuenean hasieran asteburu batean egitea, egun batean jarri behar ginen denak, baina, karo, egun batean jartzea, hori arazo hori zeukan, ez? Aukeratu egin behar zenula. Kasu honetan badago jendea apuntatuta dago naia, hori 2 edo 3 apuntatu dana, eta aukera hori horregatik egin dugu, goizez eta txaldez, errepikatzeko aukera eman. Behin 3 egun hauek pasata, asteburu hori pasata, zein da hurrengo pausoa? Hurreko daukagu ebaluaketa bat egin beharra, ikusiko dugu lanketa hau nola joan dan, eta bakoitzekin hitz egingo dugu gero jarraitzeko. Ja ikusten dugu aukera jarraitzeko, ze hasieratik batzuk oso argi daukate hori errepikatuko dutela, ikusi behar duguna da egingo dan hilabetean behin, astero, edo sasoi bakoitzen egun baten bakarrik, edo hori. Kasu bakoitzekin hori neurrituko da, eta hori da
proposamena gero, mantentzea halako egutegi bat egitea denekin. Eta baita ere, beste batzuk ere engantzatzen. Hori da. Bukatzeko pixka, pare bat galdera bukatzeko. Zalantzan dagoen norbaiti zer esango zeniokete komentzitzeko, eta zein egunetara edo zein ekimenera gonbidatuko zenukete agian erresagoa izan daitekena lehenengo horrelako froga baterako? Bueno, ni nire azaldu beharko dut, da ezagutzen dudana. Ba, nik uste, mendukion eskainiko den esperientzia itzela dela, osea, toki izugarri batean, amalurraren batean, eta amalurrari esker eskaintzen dizkiguten gauzak degustatuko ditugula, ez? Gero, izango dugu bisitan Idoia, bikain gaztandegikoa, bera entzutea, ipuin bat entzutea da, filosofikoki, balorean jarrita gure ondarea, gure nortasuna, gure... Ez dakit, ni emozionatzen nahi entzuten duan aldiro, eta niretzat onura da, bera etortzea eta bisita hau egitea, eta gero, oso harronago, eskainiko ditugun produktuak ekologikoak izatea, ez dela erreza. Eta hortan sinisten dut, etorkizuna ez dut ikusten ekologikoa, eta hori eskaini ahal izatea nire, ez dakit, despatxo horretan dela mendukioko batzula, esperientzi bat da, eta nik uste dut esperientziak saldu behar direla, zeda azkenean gure buruan geratzen dena, ez? Ez da edozein jatetxetara joan eta jan eta ja, ez. Hori nik uste etorkizunera begira jendeak gogoratuko duela esperientzi bat alako. Bukatzeko, tiratuko eta esan duzun horretatik, etorkizun ekologikoa aipatu duzu ez dezula ikusten. Zergatik dain garrantzitsua gaur egun tokiko ekoizlea kontsumitzea eta tokiko produktua eta tokiko kultura eta dena? Niretzat garrantzitsua da, beste gauza bat sartuko dut hemen ere, importanteena da, eta gure baserriak eta gure ingurua mantendu nahi baditugu, gure baserritan gastu egin behar dugu, eta horrez gain, orain etorri zait Tafallako ikasle horien bazkaria, eta ez dakit datorren astean izango den, eta paella ofertatu dute. Niretzat bazkaria kultura da, gure hizkuntza, gure mendiak eta gure baserria bezala. Orduan, kanpoko bazkaria ekartzen badugu, gure kulturaren parte bat galtzen ari gara. Nolabait, bakoitzak ikus nahi duen moduan. Niretzat garrantzitsuagoa da, bazkaria hemengoa gastatzen badugu, gure kulturaren parte garrantzitsua da. Askotan etortzen dira Asturiarrak gure sagardotegia eta esaten digute, ni nahiago dut Asturiako sagardoa, baina ezberdina da. Zuek han ekoizten duzue sagardo bat edateko, gu hemen bazkaltzeko bat azea, beste edari bat da. Garagardoa ez da berdina, ez Sevillan, ez Bilbon, ez Berlinen ere. Zergaitik, bere lurraldea lotuta dagoelako. Bai garagarra, bai ura egiten den gauza guztiekin lurralde batekoa direlako. Hori argi izan behar dugu. Argi ez badugu, galduko dugu, gure kulturaren parte garrantzitsua gaina. Mila esker etortzeagatik, hiruroi. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Aukera hok, besterik gabe, asteburua pasatzeko ere aukera daukatela lo egiteko, landaetxea, kanpinak, hotelak ere badie, egin daitezke nolabait osatu. Eskursioa ongi dago, baina gero eta gehiago egin daiteke asteburu batean, da gero bidexkak daude egiteko, eta plazola bide berdean, edo zein, hori da, ezagutzea. Oso ondo. Mila esker etortzeagatik eta zorte hon, asteburuarekin eta aurrera ikusiko zaituztegu. Eskerrik asko. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Hegoaldeko haizea indartu egingo da eta temperatura maksimoak Kantauri isurialdean 23-24 gradu ingurukoak izango dira.
Gainerako tokietan 20 gradu inguruan errendituko dira. Zeruan hodei gutxi agertuko dira. Berriro ere eguzkia izango da jaun da jabe. Barnealdeko bailaretan behelainoa izango da goizean goiz. Aste azkenean ere antzera jarraituko dugu. Beste egun batez, temperatura altuenak 20-23 artekoak izango dira ia lurralde osoan. Giroa eguzkitsua izango da eta egunaren lehen partean hego haizea ibiliko da. Arratsaldean edo iluntzean, haizeak mendebaldera egingo du, Kantauri isurialdean eta batez ere kostaldean nabarituko da. Hauts gandua iritsiko da hegoaldetik eta zerua harretuta egongo da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Aintzane eta Xabi, zer moduz? Kaixo, ongi eta zu. Egunon. Bueno, lehenik eta behin, konta iguzue pixka bat, nondi zatozten bakoitza, zatozte leku berdinetik, eta konta iguzue pixka bat. Bueno, ni Aekatik nator, Aekaren Nazio Kontseiluko kidea naiz, eta hemenago gaur, korrikaren inguruan hitz egiteko, errigoramendu genuen korrikaren edizio honetan jadula kasi hilabete Durangon, eta hortara nator gaur. Eta ni Errigorako kide bezala nator, eta hori korrikako mendua denez Errigora ere aurten toki berezi batean gaude, eta elkarlan konstante batean, orduan hori gure berri ematera pixka bat. Bueno, konta iguzue lehenik eta behin zer den Errigora eta zer den omenaldi hau? Bueno, Errigora ekimen herritar bat da, 3 ardatzen bueltan jarduten duena, euskara, elikadura burujabetza eta auzolana. Eta helburu dauka euskara, Nafarroa erdi eta hegoaldeko egoera euskarari dagokionez laguntzea, arintasun bat ematea bertan eta egoera iraultzea, eta elikadura burujabetzaren bide hortan zonalde horrek ematen dituen produktuak Euskal Herriko merkatura zabaltzea eta bide horretan burujabeago bihurtzea herri hau, eta hori dena nola ez modu herritar batean eta gure kulturan hain sartuta daukagun auzolanaren bidez hori elikatuz egitea. Eta hortan gabiltza 2013-tik, hasiera batean hasi zen Tuterako argia ikastola laguntzeko kanpaina txiki batekin, saski batzuk egin zirela zonaldeko produktuekin ikastola horri auspo pixkat emateko edo laguntza ekonomikoa larrialdi bat zeukalako, eta ikusi zen formula polit bat zela eta behar izana ez zegoela Tutera bakarrik, baizik zonalde zabalago batean, euskara ofiziala ez den zonalde guzti hortan, eta hortaz jarraitu zen urtero Euskal Herri osoko elkartasun hori biltzen, eta gero ere Euskari Puzka zen kanpaina horri gehitu zitzaion udaberrian egiten dugun eskutik eskura kanpaina, justo hilabete honetan 26an hasiko duguna, otsailako 26an, eta bertan helburua da produktuak lotetan eta oliobidoietan eta zabaltzea. Eta hor gabiltza, helburu horiei tiraka, Aeka beti eskutik daukagu, kanpaina batean zein bestean, udazkenekoan agian bereziki azkenean zonaldeko euskaltegiak eta euskara ikasi nahi duten horiei bideratzen zaielako lortzen den elkartasun ekonomikoaren parte bat, eta hortaz etengabeko harremanean eta aurten korrikako mendua izatea erabaki dutenez, inoiz baino gehiago. Nondi dator omenaldi hori? Hau, korrika edizio guztietan norbait omentzen dugu egiten duen horrengatik, eta bat etorri hori da edizio horrek dakarren lelo eta mezuarekin. Aurten euskara gara leloa dakar korrikak, eta uste dugu guztiz bat egiten duela Errigorarekin. Errigorak ere sortzez badauka korrikarekin antzekotasuna gainera, uste dugu ere hau izan zela zoro batzuen ideia ero bat, jada 13 urte bete dituena eta sekulako inpaktua daukana Euskal Herri osoan, esateagatik, lehenengo edizio horretan, Aintzane kontatu duen moduan, argia ikastolari laguntzeko izan zen, eta lehenengo saski horiek arrantzaleen saskietan jaso genituen
Riberako produktu hori guztiak, ez? Nolabait, lurraldetasun osoa kontuan hartzen zuen, korrikak bezala, euskaratik eta euskaraz egiten den ekimena da, buru jabetza du ardatz, Aintzanek azaldu den moduan, eta auzolanean egiten den ekimena da ere, ez? Eta korrika ere, helburu horiekin eta ardatz horiekin egiten den euskaren aldeko ekimenik erraldoiena dela esan dezakegu, eta ikusi genuen, euskara gara hori ere transmititzen duela Herrigorak, eta horregatik aurten Herrigora omentzea, gu parte gara Herrigorakoa, gu maite minuta gaude Herrigorarekin, gu ere Herrigora gara, esan dut, ez? Eta, bazen garaia, ez? Herrigorak orain gutxi 10 urte bete zituen, eta 10 urte eta gero, halako omenaldia, aitortza eta miresmena behar zuela uste genuen, eta ekideok erabaki genuen Herrigora omentzea. Zuentzako, nola jaso zen duten mezua eta zer suposatu zuen zuentzako korrika bezalako ekitaldi handi batek zuek omentzea? Zenbaitzu pixka lehenago jakin genuen, gero hasi ginen altzenean kontatzen Herrigoraren parte den sare zabal bati, jende asko garelako auzolan erraldoi hori antolatzen dugunak, eta mundu guztiak oso ongi noski harrotasunez jaso zuen, azkenean Xabik esan duen bezala lanarei aitortza bat da, ez? Eta auzolan hori, etengabeko inurri lan hori egiten ari den jende guzti horrentzat, aitortza ere bai, eta hortaz harrotasunez gure buruarekiko autoestima dosi bat izan da, ez? Nolabait ere, omentzeko moduko proiektu bat zarela esaten dizutenean. Eta gero bestetik, korrika bezalako erakusleio gutxi daude. Euskal Herrian, jende milaka jende biltzen dituen ekimen bat da, eta baduena presentzia handi bat, eta hortan guri toki bat egitea, kriston aukera, eta hori zukutu nahian gabiltza, jende gehiago jakiten duen gure proiektuaren berri, eta korrikaren bidez ere batzen den gure emisiora. Zein izango zenuke, aipatu dituzu, hainbat ardatz dituzuela, zein izango zenuke dela ardatz nagusia eta gehien bultzatzen zaituena aurrera jarraitzen? Herrigoraren baitan? Bai. Bakoitzak nik uste dut bizi duela oso modu desberdinetan. Badago jendea agian euskararen auziari gehiago lotzen zaiona, eta beste batzuk elikadura burujabetzaren hortatik. Gero badago herrigintzan urte luzez jardun duen militante perfil hori ere, eta horrek ere badauka bere tokia Herrigoran pixkat. Bakoitza dauzka bere bizio edo bere obsesio txikiak, ez? Eta guk azkenean nola zabaltasun handi bati erantzuten diogun badenari. Ni pertsonalki, nola ez, euskararen hildo horri edo jarraika, uste dut elkartasuna biltzen dena Euskal Herri guztian magikoa dela, ez? Nola urtetik urtera lortzen dugun oroitzea Nafarroa erdi eta hegoaldean egoera ez dela batere gozoa, eta denen beharrizan hori beharrezkoa dela, eta hor sortzen den horrek ilusio horrek edo magikoa iruditzen zait. Eta gero elikaduraren gaiarekin nik pertsonalki kezka badut, uste dudalako eman beharreko pausu asko daudela justiziari begira eta burujabetzari begira nola ez, eta nekazariak ere itolarria handian daudela gaur egun, eta hortan badugula denok zer esana, kontsumitzaileok ere, eta hortan auto aldaketa horiek egitea eta ikustea posible eta jasangarri dela denontzat, polita iruditzen zen. Ordan, ezingo nuke gauza bat bakarrik aukeratu, dena erosten dut. Bale, ondo da hori ere, batzutan behar da. Bai AEKak eta bai Herrigorak bai egiten duzue Nafarroa bere osotasunean hartzerako garaian eta euskara Nafarroa osoan zabaltzerakoan, zergatik da hain garrantzitsua Nafarroaren hegoaldean indar hori jartzea eta bertan lan egitea? Aintzanek esan du, ez da egoera gozoa, eremu horretan bizi dena, zoritxarrez, 2026 honetan Baskuentziaren legeak 40 urte beteko ditu, 40 urte Nafar herritarron hizkuntza eskubideak zonifikatzen, eta gure kode postalaren arabera hizkuntza eskubide batzuk edo beste ditugu, eta are gehiago. Eremu batetik bestera mugitzen garenean, irabazi edo galdu egiten ditugu hizkuntza eskubideak, ez? Eta orduan, bai Herrigora bezalako ekimen batek, bai AEK, bai Ikastolek, bai Sortzene, bai Euskalgintzak oro har, egiten dugun lana oso garrantzitsua da,
bai aldarrikapenetik, baina baita ere bertan egotetik eta bertan zaintzetik herritar horiek, bertan babesa ematetik herritar horiei, eta horren adibide garbia dugu, beti jartzen dugun, mahai gainean jartzen dugun adibidea, Errigoraren alaba edo agerraldiak azken urte hauetan sortu zenetik ager eremu horretan egin duen lana sentsibilizazioan eta jendearen jarreretan eragiteko, eta argiki ikusten da azkeneko urte hauetan nola bertako jendeak ere ulertu duen euskara bertako hizkuntza dela, eta ezagutu ala ez, euskararen aldekotasunean urrats esanguratsuak eman dira, eta ikusi besterik ez da zenbat de eredu lerro zabaldu den eremu horretan, edo helduen euskalduntza alfabetatzen ere, aekaren euskaltegietan, zenbat eta zenbat jendek eman duen urratsa euskara hurbiltzeko, eta datu zehatzak orain ez ditut buruan, baina tutera batean esaterako, Erriberaren B parte horretan, duela 6 bat urte 50 lagun ari ziren euskara ikasten, eta egun 150 lagun ari da euskara ikasten, eta hori bada herrigintzatik egin den lanari esker, eta oso garrantzitsua da bertan sustraitzea eta bertan harremanak sendotzea, eta ez da bakarrik euskalgintzatik euskalgintzara, baizik eta Aintzanek esan duen moduan ere, nekazariekin lan egitea, nekazariek ere ulertu dute herri baten parte direla, eta azken finean, Errigora egiten ari dena, eta korrikarekin ere lortzen duguna, uste dut, behintzat karrera gunetan, eta da herri bat irudikatzea, eta herria egitea. Eta uste dut hor, bide horretatik jarraitu behar dugula, eta asko dugula oraindik ere egiteko eta irabazteko. Orduan, azken urteetan nabaritu da diferentzia bat? Ikaragarria bai. Nik uste dut gauzak nahikotxo aldatzen ari direla. Ribera Euskal Herriari begira jarri da, eta beti jartzen dut adibide berbera, baina UPN-eren garaietan UPN-ek politika argia zeukan, eta garraio publikoari dagokionez esaterako tuterak lotura gehiago zituen Zaragozarekin, Iruñearekin baino. Eta hor argi dago ze politika eta nora begira jarri nahi zuen Nafarroaren zati bat. Eta bere hiriburuarekiko jarri beharrean beste herrialde bateko eta beste estatu bateko hiri batera begira jartzen zuen, eta orain gobernu aldaketa bat ere eman zen 2015an, gauzak aldatzen ari dira, baina uste dut hori bereziki eman dela herritarrok eta herri ekimeneko eragileok egin dugun lanarengatik, eta egun orain udaberrian berehala hasiko gara ikusten ager eremuan bereziki, baina hamarnaka euskara egun potenteak, orain korrikarekin ere gitarauak ikusten hasia gara korrikari txiko den egunetarako, eta leku askotan daude egun osoko gitarauak non bertako herritarrek antolatuta, baina bertako udalekin leku askotan, bertako udalen laguntzarekin egindako gitarauak eta elkarlan horretan, azkenean auzolan erraldoi hori ematen ari da hainbat kontutan instituzioekin batera. Gero sartuko gara pixka bat egitarauan eta horren aurretik Errigoraren inguruan bai galdetu nahi nuen nola uztartzen dituzue Nafarroko hegoaldean dagoen euskararen egoera eta elikaduraren burujabetzan nola uztartzen dira elkarte bere batean edo? Bai, esan duen bezala behar izan batetik sortu zen gure proiektua, zehazki hori Argia ikastolaren larrialdi ekonomiko bati erantzuteko, eta pixkat asmakizun bat egin behar izan zen, ea zonaldeak zertzuen eskaintzeko gainontzeko euskal lurraldeek ez zeukatena lortzeko baliabide hori izateko tresna bat diru hori biltzeko, eta hori zen jakiak produktuak, eguneroko kontsumokoak. Azkenean Nafarroa erdita hegoaldea bada Euskal Herriaren baratza edo deitu altzaio ere, eta hor dauden baliabideak gainontzekoetan lurraldeetan ez daude. Eta azken finean badugu nolabait ere beharrizan bat ez dakiguna lurraldeen artean elikadurarena, eta zonalde horrek badu ere gainontzeko euskaldunon beharra
euskararen arloan aurrera pausoak ematen jarraitzeko, denok dugun bezala elkarren beharra. Eta orduan bi behar izan horiek uztartzen dira eta aldi berean egiten ditugun kanpaina horien bidez elikagaiak baliatu dirua lortzeko lotzen dira eta bi helburuak elikatzen ditu. Ongi esan. Arriskurik ikusten duzue, kasu honekin zuen lanketarekin, akaso euskera merkantilizatua ikustea elikagaien bitartez o produktuen bitartez? Ez dut uste dut gure kanpainekin bat egiten duen jendeak eta guk ere ez diogu kutsu hori inoiz ematen, beti saiatzen gara problematizatzen eta euskararen auzia erdigunean paratzen, hori delako gehien lotzen duena jendea kanpaina honetara eta ez dut uste erori garenik, eroriko garenik trampa hortan edo. Ez dela bi helburuak ditugulako presente eta ez da inoiz bata bestearen gainetik hartzen eta bai, uste dut argi erakusten dugula. Aurtengo korrikaren leloa aipatu duzu ondo islatzen dela Errigoran baita ere. Nola islatzen da aurtengo leloa Erriberan edo Nafarroa erdi hegoaldean? Bueno, esan dut, euskara gara horrekin irudikatu nahi izan dugu euskara aterpe bat dela etorri nahi duenarentzat eta are gehiago mahai gainean jarri nahi izan dugu ere helduen euskalduntza alfabetatzea lehen lerroan eta AEK bera ere mahai gaineratu AEK dozeindako ateak, leihoak, besoak zabalik dituela nahi duenak euskara hurbiltzeko, eta horrekin simila eginez uste dugu Errigorak ere aterpiriki bat eskaini diela bai ekoizleei, bai nekazariei, bai kontsumitzaileei eta horregatik omendu dugu Errigora eta aurrerantzean ere hori da aldarrikatu nahi duguna, euskara aterpiriki bat dela nahi duenarentzat, herri hau aterpiriki bat dela nahi duenarentzat eta ongi etorria dela Euskal Herrira, baina Euskal Herrian euskaraz biziko bagara urratsa eman behar da, lehenengo eta behin euskara ezagutzeko eta horretarako bai belaunaldi berriek euskarazko ereduetan ikasi beharko dute eta bai heldu garaian, bestela hor dute AEK horretarako esate baterako, eta horri begira jarri behar dugu herri hau, kontseiluak esan zuen larrialdi linguistikoan ginela, baina horren kontrakoa egin behar dugu. Larrialdian egotea bale, esan dugu, baina hori ez dugu aldarrikatu behar, baizik eta pizkunde bat aldarrikatu behar dugu eta pizkunde hori gauzatu egin behar dugu, eta horretarako tresna izan daiteke korrika bera mezua zabaltzeko eta herritarrek urratsa ematea. Omenaldi honek bai iruditzen zait daukala kutsu bat, pixka bat aldarrikapen moduko bat, larrialde linguistikoa dagoen leku bateko ekimen bat omentzeak, badauka iruditzen zait pixka bat alerta dei bat modukoa. Omenaldi honekin zen mezu bidali nahi diezue bertakoei? Bueno, omenaldia izan zen bereziki Errigora omentzeko. Errigorak egin duen lana goraipatu nahi genuen, Errigora den hori guztia mirestu nahi genuen, lehen lerrora ere ekarri nahi genuen, eta horrekin batera bertakoi baino Euskal Herri osoari zabaldu nahi genion deia zen batetik indarraldirako jauzia egin behar dugu, euskararen jauziari dagokionez, baina ez dago kagu herri honetan larrialdi linguistiko bat eta bakarra. Mundu mailan ikusten gara dagoen larrialdi klimatikoa, sistema bera agortua dagoela iruditzen zaigu, bestelako sistema bat beharko luke mundu honek biziraun nahi badu, ikusteri besterik ez dugu nazioartean gertatzen adiren gatazka politiko eta armatu guztiak, eta Errigorak horri guztiari ere bide bat ematen dio. Nekazaria jarri ditu lehen lerroan, bitartekaritza kentzen du, herria egiteko beste modu bat jartzen du mahai gainean, eta pixka bat igual deialdia hori da, guazen gure herria eraikitzera, euskaratik, guazen gure herria eraikitzera burujabetza elikaduratik, guazen autu pertsonalak eta kolektiboak egitea,
bi zentzu horretan, den aintzanek oso argi esan du, galdetu diozunean, ea berak errigoratik zer hartuko luke, ez da bat ala bestea, da herria ulertzeko modua, eta nik ere bat egiten dut horrekin, autokonstienteak egin behar ditugu, norbanako moduan, baina herri moduan ere bai, eta orduan uste dugu guztiz bat egiten duela errigorak, aekan, buruan dugun horrekin, eta bada herri hau irudikatzea. Eta herri hau egunerokoan eraikitzen ari gara, eta herri egite horrekin, deialdi bat, herritarrei pila jartzeko, beste behin ere, eta pizkunde hau, euskararena, nekazariena, larrialdi klimatikoarena emateko eta herri bezala bizirauteko urratsak emateko. Zein da Errigoraren erronka nagusia orain? Asko dauzkagu. Herri honek bezain beste, azkenean esan dudan bezala hasieran helburu handiak dauzkagu, goazenak poliki eta letra txikiz idazten eta bidea egiten, eta, bueno, testu ingurua, Xabik azaldu duen bezala mundu maila, baina gurean ere ez da erraza, larrialdi asko ditugu piztuta, hizkuntzarena bat da, beste bat da agian lurraren afera, nekazaritzaren lehen sektorearen afera ere ez da erraza, eta horrek bustitzen du Euskal Herria eta Nafarroa hegoaldea ere bai. Eta, bueno, hor badauzkagu korapilo asko askatu behar ditugunak eta gure jardunari gaur-gaurkoz ere eragiten diotenak. Adibidez, nekazarien alorrean, errelebo falta handia dago, geroz eta gazte gutxiago sartzen dira eta zarra jubilatzen. Eta hor, esan nahi dute eredu txikian, gero eredu industriala hartzen ari da, bere bidea geroz eta gehiago. Baina guk bultzatu nahi dugun eredu txiki eta jasangarri hori kinkalarrian dago eta hor bide lagun izan behar gara kontsumitzaileok adibidez. Eta nola lotzen ditugun arazo hori eta konponbidea, nondi jo behar dugun beraiei babes bat eskaintzeko nekazariei, ari gara holako korapiloetan, gero beti segitu nahi dugu Euskararen alorrean ere aurrera pausoak ematen, orduan hor elkarrekin eragile guztion artean pentsatu beharko dugu ze bide horri marraztuko diogun etorkizunean Nafarroa erdietako alde ager ere deitzen diogun horrei. Hurrengo urtei dagokionez, gu ere ez geratzeko beti etengabeko berrikuntzan joan behar garelako pentsatzen dugulako eta ikusiko dugu, baina badago zertan ibili, bai. Lapurtu dizkiazu, justo egin behar dizkizun galderak orain, baina gazten errelebo faltak nekazaritzan beran eragina izateaz gain badu beste eragina handiago bat, ondorio handiago bat horren bitartez zabaltzen dena edo? Bai, noski, azkenean honek gure kasuan proiektuaren tresna nagusia dira nekazarien bidez lortzen diren lehengai horiek, eta orduan gure kasuan ez badago lehengaiik, ez dago euskarari ekarpenik, edo ez, denak elkar lotuta doaz. Eta bai, gure eragiten dugu, goitik behera, baina uste dut ere badela modu orokorragoan kezkatu beharko gintuzken gai bat, errigorari pertsonalki edo proiektu bezala eragite dionaz gain, zer ari da gertatzen gure herrian, zer ari da gertatzen gure lurrekin, ahaztu zaigu, badagola hor norbait guk jaten dugun hori ekoizten duena, ziur aski jaten dugunaren gehiengoa ez datorrelako hemendik ere. Behar dugun volumena handia da, errigora iristen da jende kopuru baten gana, baina gehiagora iritsi nahi badu volumena handitu behar du, ez? Eta hor beharko dugu geroz eta nekazari gehiago ekoizteko prest daudenak, eta etorkizunera begira gure buruari ere erronka jartzerako garaian, gurutzatzen gaituen arazo bada. Daude hainbat eragile ere nekazaritzaren alorra jorratzen dutenak, eta bereekin ere elkarlana egin beharko dugu, ez bakarrik euskalgintzako eragilekin bai, eta gero baita ere lehen sektorea lanean ari diren guzti horiekin, sindikatuak, eragileak, instituzioak, nola ez, ere hartu beharko dute beren ardura partea hor, eta egingo dugu zerbait. Seguru baietz. Saiatuko gara. Bukatzeko,
korrika berehala daukagu hemen. Omenaldia beraz gain, badago beste zerbait antolatu duzuena Errigorarekin, elkarlanean edo, erdialde, hegoalde, zonalde horretara gerturatuko zeraten horretan? Baude gauzatxoak eta, gero aintzene kontatuko ditu sekretu batzuk edo aurrerapen batzuk. Bai, egia da, ekitaldi nazional bat egin genuela Durangon urtarrilaren amaieran, baina korrika batzorde bakoitzak ere, Euskal Herriaren luze zabalean, bere omenaldi txikiak ere egiten ari da hainbatetan, nolabait herriratzeagatik, hurbiltzeagatik, Errigora bera eta Errigoraren proiektua zabaltzeagatik hainbat tokitan badakit Errigora omenaldi txikiak egin direla, igual Errigoraren parte hartze zuzena gabe, baina hori lortu dugu, zabaltzea eta presente egotea unero Errigora korrikaren kanpaina honetan, eta gero, karrera egunetan bai, Errigora bertan egongo da, kilometro bat egingo dute Erriberan, okeres banago, eta gauzatxo gehiago ere entzaneko dizkigu. Bai, prestatu dugu korrika lasterketa egun horietarako dinamika berezi bat. Eta horretarako proiektaren ordezkari izango diren bi maskota edo sortu ditugu. Orburutxo eta Zein Zurine deitu du Diegonak. Eta aurkeztu ditugu bideo baten bitartez. Eta bereik egingo dutena da egunero kilometro batean, aterako direla lasterka egitera. Eta publiko guztiari zuzentzen diogun erronka bat bidali dute eta jendeak identifikatu beharko du ze kilometrotan atera diren egunero eta gure webgunean aukera izango dute nahi duenak asmatzen dutenen artean zozketa politetan parte hartzeko eta sari politak irabazteko, horren bidez ere Errigora gero gehiago ezagutzeko, baina azkenean produktuekin lan egiten dugunez seguro gozagarria izango dela. Eta baita ere, justo korrikaren aurreko ziklo honetan, prestaketan dagoenean korrika kulturalak egiten ere direna herrietan eta justu Errigora udaberriko kanpainan dago. Otsailaren 26tik martxoaren 18ra, korrika aurreko egunera arte iraungo duena, eta hori probestu nahi izan dugu ere gure burua korrika kulturaletan edo egitaragua pixka bateratzeko, eta Xabik esan duen bezala omenaldiak egiten dira, gero ere dastaketa batzuk ere gure produktuenak, eta modu horretan jendeak probatu dezake gero gure katalogoan eskuragai egon daitezkeen hainbat produktu, eta gure burua ezagutzera eman. Eta baita ere prestatu dugu alako herriz-herriko bira moduko bat, hitzaldi formatu bat pixka artistikoa eta hori AEK-ko ikasleekin ere batez ere egingo dugu, pixkat elkar gehiago ezagutzeko, azkenean AEK-ak baduelako publiko handi bat eta ikasleen kopuru handia da, eta bertan Errigorak tokitxo bat egin dezan, eta gure hausnarketak, gure misioak eta konpartitzeko. Gauzak orduan badaude soberan. Bai. Mil esker bioi etortzeatik, ez dakit bukatu baino lehen zerbait aipatu nahiko zenuketen. Espero dezagun luzez elkarrekin lanean aritzea, aurrera eginez, AEK eta Errigorak, korrika ongi joan dadila, eta kanpaina ere bai. Bai, elkarrekin jarraituko dugu, zoragarria da elkarlan hau, auzolan hau, eta AEK eta Errigorak beti bat eginda aurrera egingo dute. Osongi, mil esker bioi etortzeatik eta animo korrikarekin, animo Errigorarekin eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.